Keixo, hemen nire atzean ikusten duzuen hau Miamiko askatasunaren dorrea da. Gaur ez dabilia jenderik kalean, besteak beste ekaitz tropikal bat iritsi berri zaigulako irira. Baina laruma gauea jendez gainezka zegoen hau. Joe Biden hautagai demokrataren garaipena ospatzera etorri ziren. Eta nola ez, estatu batuek lehen aldiz emakumezko afroamerikar bat izango dutela presidente orde karguan. Astea oso luzea izan da. Aste artean egin zituzten hauteskundeak eta askok aste arte gauean bertan espero genituen emaitzak. Baina lau egun behar izan ditugu, presidente kargua norentzat izango zen jakiteko. Dena dena guztia ez da bukatu, falta zaigu jakitea senatuaren gehiengoa norentzat izango den, errepublikanoek eutxiko ote dioten edo demokraten eskuetara pasako ote den. Ordezkarien ganberaren banaketa ere erabakitzeko dago, botoak kontatzen jarraitzen dute oraindik, eta batez ere, ikusteko dago astelenetik aurrera zer egingo ote duen Donald Trump presidenteak. Hori guztia eta gehiago berrian kontatuko dizuegu. Ondo izan!